etorkizuna begiratzen dugunean, amaren bila beti da indarra eta itxaropena. Hala ere, gaur egun emakume eta ama izateak bestelako erronkak dakartza. Komunitatearen aldaketak, gizartearen bestelako itxaropenak, eta askatasun eta eskubideen aldeko borrokak. Belaunaldiz belaunaldi, amets berriak jarri dituzte mahai gainean. Berdintasuna, garapen jasangarria eta askatasun osoa. Gaur hemen, amaren eta emakumearen figura berritzaileari kantatzen diogu. Ama izan nahi badugu, mundu hobe bat utzi behar dugu gure aurrentzat. Gure kantak arnastu dezan etorkizun hori.